Bigarren ariketan, emoten digute funtzio baten grafikoa, eta galtzen digute ea periodikoa dan, eta periodo zenbatekoa dan, izan eskero, eta eskatzen digute kalkulatzeko funtzioaren balioa ekisa bat, iru, hogei, hogeita iru, eta berrogeita bi danetan. Argi dago periodikoa dela, ze ikusten dugu zati hau, M moduko zati hau errepikatu egiten dela. Bueno, M moduko zati hori, edo V moduko, V olako arraroa, bai? Be bai. Hau da, zati bat errepikatzen doala. Zati horren luzera, zenbatekoa da? Periodo goratu dela luzera, hau da, zenbaki bat. Ba, 0-tik 3,5-tera zati hau da oiana, da errepikatzen dena, beraz, periodo da 3,5. Zema balio du funtzioak x badanean? Ba, ikusten dugu, badanean, altuera, 3. Bale. 3 danean, errez, altuera, 2. Baten batek egin dago, 1,8 horako ipine. Bueno, ontzat, bale? Hogei danean, ja ez dago hemen. Zer egin behar dugu? Hogei, zati, 3,5. Bostera, kabitzen da, eta ondarra, 2,5 izango da. Hau da, hau bider 5 bertzenakoan faltaten dena 20ra llegatzeko 2,5. Beraz, 2,5 balioan hartzen duen altuera da F20 da F2,5. Hau da, 3. 2,5 hemen dago, 3 da altuera. 23az, 23 zati 3,5 berrio. 6ra kabitzen dago eta ondarra 2. Bueno, gogoratu zatiketa hauek hemen ipini beharko nuke, kendu koma, hemen 0 bat ipini, baina 23 amaitzen denean hor marra horretan, altura horretan geratuko ziren zifra martarrak onuntza. Vale? Hor zitek hemen 2,5 ta. Bueno. Beraz, bi, FB danean denez 2,5 altuera, ba, 2,5 hemen. Ta 42 danean, 42 zati 2,5 moten dago 12. Beraz, ondarra 0. Hau da, F0 danean, ere, altuera bat da, F42, bat izango da.